Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Leartibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur ekainaren 6 da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Lekeitioko udalaren eta Gazte Asanbladaren arteko harremanak eten egin direla esan dute Lekeitioko udal ordezkariek. Gazteek Abaroa jauregia gaztetxelez okupatzea ez dutela ontzat jotzen esan dute udal ordezkariek. Adierazpen horien aurrean gazteek harremanak etenda ere Abaroa jauregian jarraitzeko konpromisoa berretsi dute. Gaztetxe Abaroa jauregiko eraikin txikian egotea alde bakarreko erabakia dela esan du Lekeitioko udalak. Eta erabaki horren aurrean, neurriak hartuko dituztela iragarri dute udal ordezkariek. Horrela ba, lehenengo neurria Martitzen iluntzean jakitera eman zuen udalak. Egoerak horrela jarraitzen duen bitartean, Lekeitioko Gazte Asanbladaren eta Lekeitioko udalaren arteko harremana etendak geratzen dela esan zuen udalak. Udalak, gaztetxea beste leku batzuetan ezartzeko proposamenak egin izan dituela gaineratu dute. Eta proposamen horien aurrean Gazte Asanbladak ezezkoa eman izan duela esan dute. Gazte Asanbladakoek udalak egindako proposamen horiek ez dituztela bideragarri ikusi izan dute. Eta orain dauden lekuan inori ez diotela kalterik egiten gaineratu dute. Udalak, beste alde batetik, gazteak ez dituela Abaroatik atera araziko esan du, baina momentuz parkea itxi egingo duela jakitera eman du. Gazteek, bien bitartean, Abaroa jauregian jarraitzeko konpromiso erakutsi dute, eta ekainaren bukaerara gaztetxearen inaugurazio egiteko asmoagaz aurrera jarraitzen dutela gaineratu dute. Gaixorik dauden presoak etxera ekartzeko eskatzeko Ondarroan egindako manifestazio nazionalak herria jendez bete zuen joan den asteko zapatuan. Manifestazioak herri osoa zeharkatu zuen eta preso gaixoen zenidez gain ordezkari politikoek eta 100 herritarrek parte hartu zuten ekitaldian. 100 lagun batu ziren Ondarroan joan den asteko zapatuan larriki gaixo dauden presoak etxeratzeko eskatzeko. Eguerdiko 12 zegoen manifestazio nazionalaren hitzordua jarrita Alamedan, eta ordu horretarako Alameda eta inguruak jendez gainezka zeuden. Puntu-puntuan kantoipe aldera abiatu zen, giza eskubideak, konponbidea, bakea, gaixo dauden presoak etxera lema zeraman manifestazioa. Aurretik, larriki gaixo dauden 12 presoak irudikatzen zituzten beste horrenbeste pertsona joan ziren. Manifestazioa aurrera joan ahala, preso gaixoak lehenbailen etxeratzeko, ieslariak etxeratzeko eta euskal presoak etxeratzeko eskatu zuten herritarrek. Hori ez eze, bide batez, kantoipen, Eliza azpian, Leartibai eskualdeko hainbat ieslari hoiek ekainaren 14an Baionan egitekoa den giza eskubideak aterabidea bakea protestara joateko deia ere egin zuten. Iparra galdu baik plataformako kide Jera Arantzamendik, herritarrei eskerrak eman eta aldarrikapenei eusten jarraituko diotela gaineratu zuen ekitaldiaren amaieran. Arantzamendiren berbei helduta, Fernando Barrena sortuko kideak ere jasotako babesa eskertu zuen. Alarma guztiak piztu dira Ibonen egoerarengatik. Doako sufrimendua bilatzen duen espetxe politika baten aurpegirik krudelenetarikoa bihurtzeraino. Euskal jendartea sufrimenduaren atea itxi eta konponbidearen leihoa zabaldu nahi duela adierazten ari da era anitzetan. Iruditzen zaigu ez dela gizalegezkoa gartzela mantentzea gaixo eta larri gaixo dauden pertsonak eta hain zuzen uste dugu horretaz gain egungo legediak babesten duela eskaera exigentzia hori. Uste dugu nahiko nabarmena dela azkeneko urteotan hemen herri honetan zabaldu egin direla normalizaziorako eta bakerako bideak eta beraz beti errepikatzen dugu gure ustez lehentasunezkoa dela espetxe politika aldatzea. Uda gainean dago eta Leartibaiko hondartzetako zerbitzuak erabilgarri daude. Joan den asteko Domekan zabaldu zuten hondartzetako denboraldia eta Otsaileko itsas denboraleak eragindako kalteak oraindik agerian badaude ere hondartzetako zerbitzuak martxan jarri dituzte.
Domekan hasi zen Bizkaian hondartza sasoia eta Lea Artibaiko hondartza eta atzeden lekuetarako zerbitzu guztiak erabilgarri daude. Zerbitzuetariko batzuk baina behin-behinekoak dira. Joan den otsaileko ekaitzak eragindako kaltea konpontzeko lanek jarraitu egingo dute eta hondartza batzuetan. Ekainean amaituko dituzte lanak. Bizkaiko Foru Aldundiko ingurumen sailak 2,4 milioi euro inbertitu ditu aurten itsasbazterreko hondartzak garbitzeko, mantentzeko eta konpontzeko. Urtero modura, aurtengo udan ere, Bizkaiko hondartzek ekipamendu osoa edukiko dute. Aurtengo denboraldirako 187 dutxa jarri dira, 49 iturri, 728 zakarrontzi eta bidoi, 618 plataforma saredun, hankak garbitzeko 46 iturri eta 1.800 metro egurrezko pasabide. Uretako 152 sorosle tituludunek osatuko dute aurten Bizkaiko salbamendu eta sorospeneko gizataldea. Horrela, egunero 12 sorosle arituko dira lanean Lea Artibaiko hondartzetan. 2 3 izuntzan, 5 Karraspion eta 2 Arrigorrin. Karraspio txikin gainera, Mendexako aldean, salbamendu eta sorospeneko foru zerbitzuak zaintza dorre bat izango du. Aldaketekin eta berrikuntzekin aurtengo denboraldiak irailaren 30 arte iraungo du. Ekainaren 8 da Domekan, alegia Euskal Herritarrek erabakitzeko eskubidea dutela aldarrikatzeko eguna. Gure eskubidea lemapean herritarrek Durango eta Iruña gizakate batekin lotuko dituzte. Eskuak elkarri emanda 123 kilometro neurtuko dituen gizakatea osatuko dute herritarrek. Hori eta gehiago Domekan erabakitzeko eskubidearen alde. Ekainaren 8 egun 2 falta dira. Eta motorrak ondo berotuta dakartzate Lea Artibai, Mutriku eta Busturialdeko herritarrek. Euskal Herriko zein kanpoko bizilagunekin batera, prest dira etzi Durango eta Iruñea lotuko dituen gizakatean parte hartzeko. Hasiera batean, gure esku dago dinamikak jarritako muga gainditu dute. 50.000 lagun baino gehiagok emain baitute izena. Bertako herrietan esate baterako, 3.500 metro baino gehiago saldu dituzte. Hilabeteetako lan, ekimen eta indarrak batuko dituzte han eta hemengo herritarrek Domekan. Emakumeak izango dira, eta baita gizonezkoak ere. Ume, gazte zein helduak, herri, auzo eta hirietakoak, ideologia bat edo bestea dutenak, sektore batekoak edo bestekoak. Aniztasun ugari, baina helburua bakarra. Etorkizuna Euskal Herritarren esku dagoela aldarrikatzea. Horiek guztiak Durangoko landako gunetik hasiko dira Iruñera bitarte dauden 123 kilometroak eskuen bidez lotzen. Edonola ere, bide hartzeko ordua ailegatu da. Lekeitioko Lumentzako koba santutegi bihurtu eta gizateriaren ondare izendatuko du UNESCOk. Kategoria hori ipinita Altamirako bildumaren barruan sartuko da Lumentzako koba. Eta udalak aurretik esan modura, koba itxita geratuko da betiko. Altamira 1985 bihurtu zen gizateriaren ondare eta 2008tik aurrera izendapena Kantauri eta Pirineoetako margoak dituzten koba guztietara zabaldu zen. Lekeitioko udala jakitera eman duenez, irizpide horien arabera, Garratxako koba ezin izango da inoiz bizitatu, publikoari zarratuta geratuko da betiko. Koba zuloaren eskuduntza Bizkaiko Foru Aldundiarena izango da, baina lekeitiarrek ere izango dute ardura. Etorkizunari begira, aurkikuntza zabaltzeko zer egingo duten erabaki beharko dute orain. Albezain laster, panel informatiboak ere jarriko ditu udalak herriko gune batzuetan, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzagaz, eta urriko Europako ondare jardunaldietan aurkikuntza egin duten Diego Garate eta Joseba Arrios arkeologoak Lekeition egongo direla aurreratu dute. Herrian euskara sustatzeko ekintza plana aurkeztuko du bihar Ondarroko udalak kofradia zaharrean. Aurkezpena duela zenbait hilabete udalak abian jarritako egitasmoaren jarraipena da. Udazkenean herritarren artean egindako galdeketako erantzuna kontuan hartuta, bihar aurrera begira eman beharreko pausoak zeintzuk diren zehaztuko dituzte udal ordezkariek. Nola ikusten duzu Euskara Herrian?
Galdera horretatik abiatu zuen udalak hausnarketa pasaden udazkenean. Udalak hainbat sektoretako pertsonen ekarpena jaso zituen orduan. Hala nola, lan arloan, aisialdian eta euskararen transmisioan lan egiten dutenen ekarpena jaso zituen udalak. Era horretara, datozen urteotako helburuak definitu eta guztiek batzera hainbat ekintza adostu zituzten. Ordutik hona, plan osatzen ibili da udala. Eta orain, udazkenean hasitako prozesuaren azken txanpan sartuko da azken etapari ekin aurretik. Horrela ba, bihar goizeko 10:00 12:30 bitartean, parte hartze prozesuaren ondoren landutako euskara plana mahairatuko du udala kofradia zaharreko 2. solairuan. Batzarrera joateko gonbidea herritar guztiei egin die udalak. Behin, biharko aurkezpena egin eta gero, bidelagunak topatzea eta eginkizunak lehen estea izango da udal teknikariak hurrengo emango duten pausua. Eta asteburuari dagokionez asteon mutrikura joko dugu. Izan ere bihar mutrikun herria dugu arnaz iezlarien eguna ospatuko dute herritarrek. Enkarteladarekin hasiko da jaieguna eguerdi bueltan eta gaueko kontzertuekin amaituko dira ospakizunak. Edonola ere egun osoan iezlarien aldeko aldarriek hartuko dute mutriku. Herria dugu arnaz ekimenaren barruan ieslarien eguna egingo dute bihar mutrikun. 36ko gerratik gaur egunera arteko ieslari guztiak omentzeko eguna izango da. Eguerdiko ordu batetan enkartelada egingo dute Beheko plazan. Gero, herriko giroa alaitzeko bertsotriki poteoa egingo dute ordu bat erdiak bueltan. Oiana Iguaran eta Agin Laburu bertsolariak ibiliko dira bertsotan. Tabernaz taberna herriko kaleak girotu ostean, arratsaldeko 3:00 egingo dute bazkaria Merkatu plazan. Gaur da bazkarirako izena emateko azken eguna. Horretarako, Zubixan izena eman behar da. Nagusiek 12 euro ordaindu beharko dituzte, eta umeek 5. Arratsaldean ekitaldi politikoa egingo dute Merkatu plazan 6:00. Orduan egingo diote ieslarien kolektibo osoari omenaldia. Eguna borobiltzeko, gaueko 10:00 kontzertu egongo da Mutrikuko gaztetxean, Madrilgo No Konforme musika taldearen eskutik. Punk rocka gustuko dutenentzat galdu ezineko saioa izango da. Madrildarrek Los que van a dormirte la sudan izeneko azken diskoko abestiak joko dituzte. Gaurko zausia izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agur egingo digu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun